Baina ezin deula itxoin bihar 12 arte, txupinazoa edorri arte, eta txupinazo alternatibo berri bat, gaur, asteazken gaueko hau. Pentsazazu berez bihar edo berez igandean hasiko litzaken inauteri bat osteguneaino aurreatzen dugu eta ostegunare nahikoa ez eta oraindik asteazken bezperaraino aurreatzea, horrek erakusten du zenbateko gogoa daukagu. Hombre, yo creo que empezará lo que es el carnaval propiamente dicho, lo que es ya el jueves gordo, porque es jueves gordo. Osako inauterik, urteko asteiko bena. Pena guzti jotetezkigu, laneko arazo guztike baita, eta bakarrik falta da disfrutatzea, salto egitea, eta posoi, dena eta zaztea. Hoxe, intensoak eta bereziak, originalak, humoretsuak eta zoragarriak.